Lekitoko udalak udaltasa eta zergak eguneratzi erabaki dau. Plazako txiringituaren erabilera lehiaketara atera da. Lekitoko euskarazko zine jaialdia azaroaren 20tik 28 ospatuko da ikusgarri zine aretoan. Itxaro Mentxaka mezzosoprano Lekitxarraren opera ikusteko irteera antolatu da. Bizkaiko zuhiltzaiek haien lana erakusteko ekitaldi antolatu dabe Domekan. Astebururako giro estalia eta euria, temperaturak freskoak izaten jarraituko dabe. Azkan urte tardizan, ezoiko egoeria bizi izan dugu, eta egoeraren jakitun, iazko urtean udal tasa eta zergak mantendu egin zirian inolako igoerarik barik. 2022 urtean, udalerria hobetzen jarraitzeko eta herritarrentzako kalitatezko zerbitzuak mantentzeko, udal tasa eta zergak eguneratu bihar dira. Orain arte, KPIaren arabera eguneratu dira udal tributuak. Azken datuen arabera, KPIaren igoera 5,5 kokatzen da, baina Lekitxoko udalak tributuen eguneratzea KPIak zehazten da bena baino gitxiago igoti erabaki dau. Hori holan, 3 igoko dira udal tasa eta zergak. Era berian, beste erakunde publikoetan moduan, udalaingileen soldatak 2 igoko dira. Eguneratze hauek 2022ko urtarrilaren 1etik aurrera esarriko dira. Lekitxoko plazan kokatzen dan txiringitua lehiaketara atara da. Ia 62 metro karratu dauko zen lokal honek, gehien ezbe 18 maiz osatuta egongo dan terraza ipintzeko aukeria dauko. Lokala urte osoan ziar zabaldu halko da. Zerbitzuaren kontratu barria 2 urterako izango da eta beste 3 urtez luzatzeko aukera egongo da. Lizitazioaren gutxieneko prezioa urteko 18.000 eurokoa izango da. Kopuru horri beza gehitu beharko zaio. Interesa daukatenek azaroaren 22 arte izango dabe haien proposamenak aurkezteko. Informazio gehiago lekitxo.eus orrialdean. Euskal Zine Bilera bueltan da. Urtero moduan, Lekitxo, euskarazko zinemaren erakusleioa bihurtuko da azaroaren 20tik 28 bitxartian. Egitarau zabala aurkeztuko dau jaialdizak eta ekintza guztizak ikusgarri zine aretuan bilduko dira. Azaroaren 20an, zapatua, jaialdiari irekiera emango dion gala izango dugu eta jarraizan paperezko hegoak dokumentala eta zuzendariarekin solasaldize ikusteko aukeria egongo da. Era berian, 22tik 25 sail ofizialeko filmak izango ditugu, guztira 20 film lehiatuko dira Euskal Zine Bilerako sariak lortzeko. Gainera, ikusleok, zuen boskarekin, ikuslearen sariaren irabazle aukeratu halko dozue. Baina Euskal Zine Bilerak atal eta eduki gehiago daukoz. Danak ezagutu nahi? Lortu egitaraua udal eraikinetan edo zinebilera.eus orrialdean. Artearen arlo desberdinak herritarrengana hurbiltzeko asmoz, Lekitxoko udala eta Bilboko Abaoren eskutik opera prezio txikian ikusteko aukera emongo zake Lekitxarrei. Azaroaren 29an, astelena, Kaballeria Rustikana y Pagliacci operien entsegu orokorra ikusteko irteri antolatuko da. Bertan, Itxaro Mentxaka mezzosoprano Lekitxarrak parte hartuko dau Mamma Luciaren paperian. Sarrera eta garraioa 50 euroren trukian eskuratu halko da, kulturretxian, arratsaldez izena monda. Azken eguna, azaroaren 23a izango da. Autobusa, azaroaren 29an, arratsaldeko 5 urtengo da Mandaskatik. Emon izena eta zatoz operaz gozatzera. Domekan, Bizkaiko zuhiltzaileak jarduera didaktiko eta ludiko antolatu dabe Lekitxoko plazan, goizeko 10etatik ordu bitxartezetara bitxartian. Bertan, adin guztizetako jendiari bideratuta hainbat jarduera proposatuko dira, ume zein nagusiak zuhiltzaile sentitzeko ordu batzuetan. Zuhiltzaileen kamioia ikusi, laneko jantziak probatu, edota euren lanaren inguruko hitzaldiak entzuteko aukeria egongo da.
Ekitaldi hau, Bizkaiko suhiltzaileen 50. urteurrenaren ospakizunen barnean egongo da. Zatoz eta izan suhiltzaile egun batez. Hace 5 años, Thanos eliminó a la mitad de la población del universo. Pero los habitantes de este planeta la trajeron de vuelta con un chasquido de dedos. Eternals. Eternalen saga kontatzen du. Lurrean bizi eta haren istorioa eta zibilizazioei forma eman zieten izaki ileskorren arraza. Tú no puedes proteger a ninguno. Eguraldia Kito elkarteak babestuta. Eguraldia. Gaur goizean, hodeiak eta ostartiak tartekatu dira. Haize suabia ibili da eta temperatura maksimuak bardin jarraitu dabe. Bihar be hodeiak izango doguz eta girua motelago izango da. Noizean behin euri apur bat ere egin dezake, baina oso gutxi. Temperatura maksimoak antzerakoak izango dira eta minimoek ordea gora egingo dute. Zapatuan giro motelarekin jarraituko dugu. Zerua estalita egongo da behodeiekin eta euri egingo dau batez ere iluntzerako. Ipar-mendebaldeko haizeak indar hartuko dau eguerditik aurrera eta temperaturak antzeko balioetan mantenduko dira. Egun honetan 2,6 metroko olatuak eukiko doguz eta honen gainean 3. hartzabal bodyboard eta surf txapelketako parte hartzaileak eukiko doguz. Surfa gogoko badaukazue, plan ezin hobi eukiko dozue Karraspillon goizeko 9:00 aurrera. Domekan, giro goibela espero dugu. Ez doguz prezipitazio asko espero, baina egun osoan zihar euri arin egingo dau. Ipar-mendebaldeko haize bizia izango dugu eta horrek maksimoak 2 gradu bajatze eragingo dau. Hurrengo asterako, giro lehorragoa espero dugu, baina temperaturak freskoak izaten jarraituko dabe. Guazen argazkiekin. Ziprik zapatuan naturako argazki honek bidalie basan. Miren mentxakak udazkena islatu nahi izan dau hurrengo argazkietan. Amaitzeko, Flor Randoñek bidalitako zeru hodeitsu ederrauekin agurtzen gara. Gogoratu giro goibela asteburerako, alde neurrian aprobetxatu eta hurrengo astera arte.